Alarma egoera zabaldu eta gaurtik aintzinera soilik nahi eta nahiezko ogibideetan jarduten diren langilek joan behar dute lanera. Nafarroak koronavirusaren 2011 kasu zenbatu ditu horietako 182 azken ordutan. Udalak aldi baterako debekatu du Merkairuñan partikularrei saltzea koronavirusaren edapenari aurre egiteko babes neurri gisa. Zaragoza, Gipuzkoa eta Nafarroa behereko etorbidetako sarrera eta irteeran zirkulazioak behera egin du 170 baino gehiago lanegunetan eta 180 baino gehiago asteburuetan. Nafarroko adinekoen 83 egoitzak ikuskatu dituzte dagoeneko Eskubide Sozialetako departamentuko taldek koronavirusa dela eta. Nafarroko gobernuak positiboki baloratu du koronavirusari aurre egiteko parlamentuaren batasuna. Departamentuak NHN Iruña Park hoteleko 160 logela egokitu ditu astelehenetik aurrera etxe barneko ospitalaratzea agindu zaien gaixoak artatzeko. EH Bilduko Arnaldo Otegik kazetariekin eginiko bideokonferentzian alderdiek, sindikatuek, enpresa buruek eta gizarte eragilek mahai bat osatzea proposatu du krisiari aurre egiteko estrategia erabakitzeko. Espainiako gobernu buruak larunbatean jakinarazi zuen funtseskoak hau da nahita nahiezkoa ez diren jarduera ekonomiko guztiak eteteko erabakia. Dekretuaren ezaugarri batzuk jakinak ziren esaterako ordaindutako baimen bat arautzea dela xedea. Osasun larrialdia amaitzean egin gabeko lanorduak berreskuratu beharko dituzten langileek pixkanaka eta denboran zehar. Abenduaren 31 arteko epea izango dute horretarako. Epea zen beste bat, gaurtik aprilaren 9 bitartean egongo da dekretua indarrean, baina arauak badu berritasun bat, 24 orduko luzapena eman die. Berehala jarduera etetea ezinezkoa zein zenbait kasutan. Zalantza nagusia zen ordea gobernuak zein jarduera jotzen dituen funtseskotak hau da nahita nahiezkoa eta horren arabera zer sektoretako langilek joan behar duten lantokira. Eranskin batean zerrendatu dituzte. Nafarroa koronavirusaren 2011 kasu zenbatu ditu azken orduko azken datuen arabera eta horietatik 182 azken egunetan erregistratu dira. Epidemia hasi zenetik guztira 84 persona hil dira, horietako 14 azken ordutan. Hildako personen arteko adintartea 57 eta 87 urte artekoa da eta batez besteko adina 81 urtekoa. Bestalde guztira 125 persona osatu dira eta 22 azken egunean. COVID-19aren 2011 kasu positibotik guztira 886 lagunek ospitalaratu behar izan dute eta horietatik 654 ospitalaratua daude une honetan. Nabarmendu behar da epidemia hasi zenetik 80 persona zainketa intensiboko unitatean sartu behar izan direla. Gaur egun koronavirusa duten gaixoen 47% jarraipena etxean egiten ari da eta 5% etxeko ospitalaratzean. Nafarroko osasun zerbitzuan osasun bidean koronavirusak lanean kutsatutako profesional kopurua 1,6koa da. Hau da, 11.703 personetako plantilla osotik 184 persona ditugu azken datuen arabera. Zehatzago esan da, Nafarroko ospital zerbitzuan koronavirusagatik positibo eman duten medikuak 72 dira, guztira dauden 2.631 medikuetatik, hau da, 2,5. Bestalde erizaineri dagokionez, dauden 3.887 erizainetatik 72 eman dute positiboa hots, 1,6. Talde horretan gaixotasuna ahalik eta azkarren detektatzea funtseskoa da kutsatzeak saihesteko ez ezik isolamendu denboran gutxiagotzeko emaitzak negatiboak diren kasuetan. Osasun sistema osoari dagokionean, publikoa eta pribatua, positiboak guztira 373 dira, 15.000 profesionalek osatutako taldea, hau da, 2,4. Berzetik osasun departamentuak epidemiaren bilakaeraren berri ematen du oinarrizko osasun zonen arabera.
Osasun sistema publikoari buruzko datuak banakatuta daude eta osasun zentro pribatuetako datuak sartzea falta da. Datu hauen arabera, Allon 7 koronavirus kasu daude, Alsasun 7. Antzin Ameskoa zen 4, Ansoainen 20 kasu, Ahoitzen 10, Arangurenen 22, Artaxonan 53, Auritzen 4, Azpilagainan 66, Barainainen 82, Berriozarren 40, Buñuelen 17, Burlatan 85, Buztintxurin 24, Karkastillon 6, Kaskanten 18. Aldezarrean Zabalgunean 34, Txantrean 63, Zintruenikon 52, Koreian 19, Donezteben 11, Elizondon 9, Ermitagainan 65, Lizarran 17, Etxarriaran azen 16, Uharten 41, Bigarren Zabalgunean 69, Irurtzunen 15, Iturraman 69, Leitzan 1, Lodosan 15, Los Arkosen 1, Mendillorrin 24, Milagrosan 36, Noainen 49, Oliten 8, Orkoienen 13, Peraltan 18, Garesen 25, Arrotxapean 85, San Adrianen 22, Santuzelaien San Jorgen 47, San Juanen Donibanen 83, Zangotzan 43, Sarrigurenen 43, Tafaian 85, Tuteran 32, Tutera bigarren zatian 32, Ultzaman 6, Salazarren 3, Baltierra Kadreitan 11, Bianan 8, Bilatuertan 2, Bilaban, Atarrabian 25 eta Zizurretxa bakoitzen 70. Merka Iruñako fruta barazki eta arrain merkatuek ezin izanen diete produkturik saldu kontsumitzaile eta partikularrei. Horixe erabaki du Iruñako udalak, handizkako elikagai establezimendu bati galdatzen altzaion osasun bermea, ziurtatzeko neurri gisa. Alkatetzako ebazpen bidez hartu du erabakia COVID-19 koronavirusaren edapena ekiditea jomuga hartuta. Merka Iruña, Iruñerrian elikagai galkorrak handizka banatzea erraisteko baliabide gisa sortu zen, baina egiaz, partikularrak eta azken kontsumitzaileak sarri joaten dira instalazio horietara erosketak egitera. Hori bai, handizkariendako ezarritako unitate berberetan erosi behar dute. Izan ere, hala dago baimenduta Iruñako elikadura unitateko fruta barazki eta arrainen merkatu nagusietako antolaketa eta funtzionamendurako erreglamenduan. Edonola ere eta egungo osasun krisiaren aurrean udalak baimen hori etetea erabaki du eta hartara partikularrei ez zaie erosle gisa sartzen utziko merkatu horietako instalazioetara. Erabaki horren indarraldiak iraunen du alarma egoeran zehar koronavirusa kontrolatzeko hartzen diren neurrien arabera. Merka Iruñako fruta eta barazki merkatuak handizkarien lizentzia duten 10 titular ditu gaur egunoz eta arrain merkatuak 6. jardueraia egunez egun desberdina den arren egunean 75 tona fruta, barazki eta patata ekartzen dituzte instalazioetara batez beste eta 9.500 10.000 kilo arrain gutxi gora bera. Alarma egoeran egokiak ez dio eragin produktu hoien horniturari eta osasun krisiaren aurreko jardunari eutsi diote. Asteleen, asteazken eta ostiraletan egoten da jardun handiena fruta eta barazkiei dagokionez, bestalde arrainari dagokionez, astearte eta ostirala dira jardun handieneko egunak. Martxoaren 14an dekretatutako alarma egoerak eta ondorioz pertsonen mugikortasuna mugatzeak eragin du Iruñera, Zaragoza, Gipuzkoa eta Nafarroa beherako etorbidetatik sartu eta ateratzeko zirkulazioak nabarmen behera egin izana. Hirian instalatutako neurgailuek egindako kopuru erregistroen arabera, zirkulazioaren intensitateak 70% egin du behera, gutxi gora bera lanegunetan eta 80 inguru asteburuetan. Alderaketa otsailaren 22tik 25 eta martxoaren 21tik 24 jasotako datuekin eginda. Hots larunbat, igande, astelehen eta asteartetan eta azken 2 egun horietako datuak aste osoko lanegunetara estrabolatu dira. Datuak honako neurgailu hauetatik hartu dira. Zaragozako etorbidekoa Azpilagainako ingurubidearen parean, Gipuzkoako etorbidekoa Buztintxuri parean eta Nafarroa beherako etorbidekoa Erriberri kalearen parean.
Zaragozako etorbidetik hirira egindako sarrerakia 80% murriztu dira. Lanegunetan batez beste 6.849 ibilgailu sartzetik 1.857 ibilgailutara pasa da, ja 173 gutxiago. Joera hori asteburuan areagotzen da, zirkulazioaren intensitatea 180tik gora jaisten baita. Larunbatetan ibilgailuen joan etorriak 183 egin du behera, eta igandetan 187. Gauza bera gertatzen da hiritik bide horretatik beretik ateratzeko. Zaragozako etorbidea hartuta Iruñetik ateratzeko 1.952 ibilgailu igarotzen dira orain lanegunetan eta duela hilabete 8.021 ziren, hots 176 gutxiago. Larunbatetan zirkulazioak 185 egin du behera eta igandetan are gehiago 189. Gipuzkoako etorbidean Buztintxuri parean hirira sartzeko zirkulazioa 170 inguru jaitsi da. Lanegunetan bertatik igarotzen diren ibilgailuen kopurua 160 murriztu da. 3.858tik 1.576. Larunbatetan portzentaje hori 174 igotzen da eta igandetan are gehiago 187. Nafarroa behereko etorbideko neurketek hiritik ateratzeko norabidean zirkulazioaren jaitsiera nabarmena mantentzen dute eta are nabarmenagoa asteburuetan. Martxoko lanegunetan 4.678 ibilgailu igaro izan dira bide horretatik egunero, joan den hilean aldiz 14.726, hau da martxoan 169 gutxiago. Larunbatean, errate baterako kopurua 12.829 ibilgailutik 2.664 pasatu da. Hau da, 180 gutxiago, igandetan 182 gutxiago. Eskubide sozialetako departamentuko taldeek ikuskatu dituzte jada Nafarroko adinekoen 83 egoitzak. Horrez gain, balizko bajak ordezkatzeko lan polsa bat ere badu, eta familiei laguntza psikologiko emateko telefono bat jartzen du martxan, gurutze gorriarekin elkarlanean. Nafarroko gobernuko lehen lehendakariorde eta bozeramaile Javier Remirezek oso positibotzaio du foru exekutiboak onartutako 2 foru legeren aurrean foru parlamentuak egindako baliozkotze lana. Koronavirusaren aintzinean premiazko eta parteko neurriak hartuta eta parlamentutik igarotzean hobetuak izateko konfiantza adierazi du. Remirezek nabarmendu du talde parlamentariok aho batez onartu izana haren ustez horrek erakusten du biztanleria osoa egiten ari den ahalegin kolektiboa eta neurriek ahalik eta inpaktu positiboena izateko adostasun politiko handiena bilatu beharra dago. Ildo horretan adierazi du gobernuak ahalik eta adostasun handiena bilakotuko duela parlamentuan izapidetzakoaren taldeek neurri horiek hobetu ahal izate aldera. Nafarroko gobernuko justiziako zuzendari nagusiak Nafarroko justizia administrazioaren zerbitzura dauden kidego orokorretako langilek koronavirusa pandemiak irauten duen bitartean eman beharreko gutxieneko zerbitzuei buruzko ebazpena eman du. Hain zuzen ere organo bakoitzaren edo justizia arloko erakundearen malgutasuna eta gaitasuna nabarmendu dira. Aipatu ebazpenak markatutako marginen barruan malgutasun hori aplikatzeko. Ezarritako oinarrizko eta funtsesko 2 irizpideak honako hauek dira. Batetik, Nafarroko justizia administrazioko langileen naiz herritarren osasun publikoa bermatzea. Nafarroko gobernuko osasun departamentuaren eta osasun arloko agintaritza zentralaren irizpideen arabera eta bestetik oinarrizko zerbitzuen mantentzea eta beraz herritarrek benetako babes jurisdikzionala izateko eskubidea bermatzea. Nafarroko justizia zuzendari nagusia den Rafael Saiz de Rozasen arabera, justiziako administrazioko organo eta erakunde bakoitzaren malgutasun eta gaitasun irizpidea, Nafarroan malgutasun hori administratze aldera oso ongi hartu eta baloratu dute arlo ezberdinetako profesionalek naiz sindikatuek eta nabarmentzekoa da baita ere inplikaturiko sektore profesional guztiak erakusten ari diren konpromisoa. Jakinik osasun publikoa prebenitu behar dela eta pandemiaren edapenari eutsi baina aldi berean,
herritarren funtsezko eta oinarrizko eskubideak bermatu behar direla. Osasun departamentua lanean ari da Iruñako NH Iruña Park hotelaren 10 solairuetatik 8 egokitu eta bertan koronabirusa duten eta etxe barneko ospitalaratzea agindu zaien gaixoak hartzeko. Gaurtik erabiltzen alizanen da baliabide berria, ospitalaratze mota horretako 170 toki gehiago eskainiko dituena. Nafarroko osasun sistema koronavirus epidemiari aurre egiteko dituen giza baliabideak eta baliabide materialak egokitzen eta berrantolatzen ari da. Testu inguru horretan osasun departamentuak osasun gune bihurtuko du aipatutako hotela. Bertan eginen den zaintza ospital batena bezalako izanen da eta horrela baliabideak optimizatu eta erietxeetan toki gehiago izatea lortuko da. Gaurtik aintzinera ia 20 profesionaleko talde batek hartatuko ditu gaixoak, mediku batek, erizain batek eta gaixoari buruzko informazioa jasotzeaz arduratuko den beste osasun langile batek. Osatutako lantaldean antolaturik. Lantalde horiek egunero eginen diete bizita hotelean dauden personei. Gainera, gauez mediku batek eta 2 erizainek osatutako lantalde bat izanen da suerta litezkeen egoeretan esku hartzeko. Gaur egun, ospitalan dauden eta tratamentu etxean jaso lezaken, baina behar bezalako bakartzea egiteko, etxe bizitza egokirik ez duten gaixoi ere zuzenduko zaie baliabidea. Ildo horretan, osasun departamentuak eskerrak eman nahi dizkie egunotan hotela helburu horretara egokitzeko lanian aritu diren suhiltzaile boluntarioei. Gaixoak etxe barneko ospitalaratzearen bidez artatzeak ahalbidetu egiten du ospital batean jasotzen direnen gisako medikuntza eta erizaintza zainketak ematea etxean. Gaixoek ospitaleko azpiegituraren beharrik ez, baina oraindik zaintza mediko aktiboaren eta sorospen konplexuaren premia dutenean erabiltzen da. Abantailu ugari du ohiko ospitalaratzearen aldean, gaixotasunaren ondoko aldia inguru ezagun eta ezagunagoa egiten da. Norberaren etxea, senideek lagunduta haiei ere ospitalera joan beharrak eta gaua han emateak dakarten zama kentzen zaie. Erietxetako infekzioak saihesten dira, gaixoak ez dira hainbeste desorientatzen eta osatze funtzionala azkarragoa da. Horrez gain, ospitalaratzeko modu horrek aukera ematen du osasun baliabideak hobeki erabiltzeko eta lehen mailako arretako eta arreta espezialitatutako profesional talden arteko koordinazioa areagotzen du. EH Bilduko Arnaldo Otegik igande eguerdian hedabide ezberdinekin eginiko bideokonferentzian koronavirusaren inguruko hausnarketa eta estrategiaz mintzatu zen. Etxean gaudela, askok eta asko zaintzarekin arazo itzelak dituztela, gure komertzianteak, gure autonomoak, bere tabernak dituztenak, restauranteak, enpresa txikiak, kezkatuta daude, egungo egoerarekin eta etorkizunek daiteken egoerarekin, eta nola ez, nire lehen agurra beraiek guztiontza da, eta baita ere, nola ez, eta garbi esan da, osasun biden eta osasun gintzan lanean ari diren zerbitzari publiko nola baitere lehen lerroan daudena koronavirusari aurre.